Arratsaldeon Euskal Herria, hemen gauz beste atzalde baten, txorienen, zigor, zemo usauz? Ondo, ostirala, eta, azte bukarako zer ekarri guzun, hemen, ikusteko irrikatar. Barikua izeteko eta barikua ospatzeko, ekarriko du errezeta indiar bat, gero azalduko zu da burtxo bat gehiago, baina palak panir dauka izena. Iepa! Bai, palak panir izen oso interesgarrixa, eta osagai printzipala diezia zerbak. Orduan, hasiko gara sartakin baten piper berdia gorritzen, eta gorritxuta dauenean, zia zerbak gutxinaka joango gara gehitzen, igual ur pixkatekin laguntzeko, kosinatzen, eta beste sartakin batin, kominua, hiltziak eta kardamomua txigortuko ditugu oliba olio pixka batekin. Gero jengibria jarri, nahastu, tipula, tomatia, eta ingo tomate saltsa espeziatu bat. Gero bestalde, ingo ditugu kosinatutako zia zerbak pipar berdiakin, anakardo batzukin eta esnegaiakin birrindu, bi saltsa horreik nahastu, eta saltsa berde horretan gazta jarriko dugu. Ze gazta mota? Gazta freskua. Burgoko antzerako gaztia. Bello. Bai, eta rezeta hau ikasi nauen Indian itxen, palak hitzak gura dabesan espinaka, eta panir da Indiako lan gazta fresku tipiko bat. Orduan Indiakoek ez dira asko komplikatzen, iztegi arluan, beraz palak, panir, espinakak gaztakin. Da holaxe, sinplia da. Gaur egun, Patre, hainbat eta hainbat errezeta liburu, juteza jatetxetara, eta errezeta bat irakurtze oso, eta da, egaluzea, letxugua eta kipula. Egaluzen sala da, jartiz. Holan, izenak, lau izan, menda, kardamomoa, txalmasaiak eta patata. Eta holan, osagaiak, segia da beste batzutan hartzen duzu, eta azte zai irakurtzen, bai nik eskatuko dut, zia zerba lurrunduak esnea parrarekin, indioiar gelatina, eta liburu oso bat zela irakurtzen. Nik daukat teoria bat, eta da plateran izenak bi esaldi badauka, prepara bizu karteria, ze ordainduko zu. Ze bestela, bizitza sinplia da, marmitako bat. Legatza laban, jazta. Orduan, hau pipar berdia, moztu bihot zati haundixetan, segero irabiatu bidogu dana, así que saltsa tomate bat itxen duzun moruan, kipulakin, lodi moztu baldin badozu, ez da eze pasaten. Bueno, India ipatu du Patrik, eta Indiako sukaldaritza, gastronomia zerbaitetan bere izten bada, espezietan da, gaina esaten dute, sukaldari bakoitzak bere maletatxoa, maletina izaten du bere espezieekin, eta inoiz ez dira berdinak izan, asko izaten dira espezian asketak, eta sukaldari bakoitzak bere espezian asketak bereziak ditu. Han ez dut, bi kurri berdinak ez dituzu ikusiko, danak izaten dira, ez? Pixkatu lan bakoitzak beria izaten duela, eta hori dira sukaldari bakoitzaren ikutua, ez? Berai egiten dituzte beraien espezian asketak. Hori da. Horik ez zuzen duen, ez? Bai, ikasi nauen, ze gainera bakizu kurria, guk kurria ezagutzen dugu, errezeta indiarrak eiteko, eta kurria oksidentian daukogun asmakuntza bat da. Ja. Ze kurria indian ez da existitzen. Kurria indiara soia zenean da plater baten izena. Izan leike oiasko kurria, edo izan leike arrain kurria, baina ez daki espezia bat kurria deitzen dana. Eurak daukiena da espezia bat, edo espezia nahasketa bat deitzen dela garan masala. Eta horrek badauka kurria purtxo bat, izaten dauka kanela, kurkuma guztot izaten duela, pikante puntu bat izaten dute. Bai, izaten da, hogeita mar espeziako gauzia. Beraz, pila bat izaten daue. Eta horrei deitzen jako garan masala. Orduan, depende nun erosten dozun, desberdina izango da. Hori da jatetxien moruan edo etxien moruan. Tortilla, patata tortilla ez da berdina. Zure etxian, nerian, albokuan etxian, edo zure herriko tabernan, ez? Desberdinak diez, bakoitza berezkoa dauka, bere kantitateko purua, eta dena. Eta garan masalakin gertatzen dena berdina da. Adibidez, zuk igual jarri zeike 12 gramo kardamomotanik 15. Bai. Eta azkenean, zaporia desberdinak geratzen da. Orduan, zuk aukitzetasunean merkatuko postu bat nongosta bitxen jatzun tipuan garan masala, izen apunto da, horra joan beti, eta jazta. Eta beti gaina berdina izango. Konfiantzasko. Nasketa horiek ingo dituzte gaina neurrian, da beti esaktu esaten dana.
nik egia esan dizubana, nik indianen aizekule egon, baina sukaldaritzan inguruan dakit, arroza asko erabiltzen dutela, barazkiak asko erabiltzen dituzte, gero txitsirioak, garbantzuak erabiltzen dituzte, dilistak ere bai erabiltzen da, asko olako sopak eta olakoak badaude, baina ze gehiago esan aldi guzuango sukaldaritza, ze ikusi zenuen? Arraia jaten da, arkumea, ez dakite, oiaskoa bai, suposatzen dut. Bai, oiasko asko. Beia ez. Bada herrialde bat daukana vegetariano kopuru haundi bat. Vegetariano pila bat dauz. Eta izan da munduko herrialdeetatik haundixenetarikua, barietate asko dau. Zezuk printzipioz indian pentsau da, pentsauko zu oiasko akurri erara, samosa batzuk, eta punto pelota, eta keba, osea... Behitu zerrialde handixa da, nozkenean. Osea, hor seguruenik, iparraldetik hegoaldera aldatuko da, pila bat, egongo dira errezeta batzuk, toki batzuetan egin ere ez direnak, Azkenean, ez? Bai, hori da, eta arraina be badaukie. Kostaldian, batez be, bada holan estatu bat, goa deitzen dana. Bai. Han egon nintzen ni, ondartzan, eguzki sartzen eta goan, badau arraina jateko aukeria eta jateko oitxuria bai. Baina ez daue arraia guk bezala jaten. Espezia pila batekin. Neri eskotan pasaten jat, espezia eta guztau itxen jat. Baina batzutan arrainan zaporia tapa uitxen da. Era bat. Beraz, esaten daue, arraina txarra danean, jarri osolan kurri saltxa bat gainetik da, disimulauko zu. Hori, guk hori Ego Afrikan ezagutu genuen, Ego Afrikan berdin zan ze jaten zen duen, aragia, arraia ero, denak erre egiten zuen, pikantea, dena, eta, bako batek esan zigun, hemen ez da euskagu, dauzkazuen euskailu honak, eta ala nola aragiaren ikutu berezi hori, estaliero tapatu egin behar da. Kontserbatzeko, ez da? Eta pikantea asko erabiltzen dute. Eta ero ohitura daukate. Eta, Ego Ameriketan ere, pikantearekin asko jolasten dute. Eta, espezia guk, hemen askoten esan dugu. Guk hemen 4 espezia erabiltzen ditugu. Oina zigara pixkat, gure etxeko espezien armairua ero betetzen, baina garai batean, piperrautza, piperbeltza eta bi gauzak gehiago erabiltzen ziren. Igual oreganua holan apur bat modernua bazinen, baina kanela eta... Baina ez zauelako supermerkatutan eta hainbeste aukera ez, gaur egun soiaz eta badago olako pasio bat, espeziez beteta eta bai. Eta txorien erabiliko ditugu, ze asko pasetangako jendia ez, holan espeziak ikusi eta ez dakila zetako erabili. Beraz, hori, gure webgunean errez da pila badauz, ez da, espeziekin. Ze urte honetan errez eta asko inditzugu. Beraz, aldotzazu begiradatxo bat bota. Hora aukeran. Eta animatu, eta erabili, kanela ere, agian aragietan. Hemen txorienen inditzu, oiasko indu kanelarekin. Inditzu, txal masaiak inditzu kanelarekin. Eta ikutu berezi ematen diote, eta gozua. Ez pentsa bakarrik arroz ez nian dako dala kanela, harrituko zinateke, aragiekin da ibili eskero. Oso gozua. Bai. Zelangoak, nauzi? Hala ere, hau, garan masala, espezien nahazketan, kanela erabiltzen daue. Bai, eta kurri xetan. Pila baten, erabiltzen dute kanela dauzkatea. Eskerrik asko zigor. Zinon. Azte betera nago elkarrekin, patrin hilabaki zure beharra nundio zen, da, tak, oine, egurrezko goiaria beharko. Lankide honasa. Pintxe. Oso ondo. Orduan, hemen gogoratzek gure palak panir gure plater indiarra, sartagin baten jarri dugu piper berdia, ontxe gehitu bidotzagu siazerbak, eta hemen jarri dugu tipula eta berakatza. Ze hemen egin bidugu, esan dut zuten moduan, tomate saltxa apurat espeziatua. Orduan, hemen ingou, holan, gunetxo bat, olixuakin, eta bertan espeziak sigortu ingo ditugu. Orduan, espeziak gustora. Nik jarriko ditut. Bi, kardamomo. Nire sudurzuloak hasi dira prestatzen, oin etorriko dan hemengo usain bombardekaetarako. Kardamomo dauko zitriko holan usain bat, ez da? Postrekin oso ondo geratzen. Gero jarriko zau iltziak, 6. Epa. Iltzia potentia da, Zautzen ez duzuen entzako. Eta gero jarriko zau kuminua purtsu bat. Kuminua hautsan beharri zaike, baina, osua bada, hobe. Orduan, espeziak lehengo tosta bain bidie. Bai, normalian, nahazketetan eta ja tostauak etorten die.
gogoratu espeziak gordinik badauzkagu txigortu inbidile lehengo, ez? Normalian, honek espezia nahazketak txigortuta etorten die, baina bestela etxian bagauz, olixo apur batekin, minutu pare baten tostatzen die, errex, eta holan aukiko sofritu tipikoa, baina indiarera da. Azkenian, toke exotikoa ematia gure platari oso erresa da gaur egun. Ze espezia pila baditzugu gure merkatutan. Eta beti esaten duguna, espeziakin neurrian hasi, ze espezia batek errezeta bat ondu aldizu, ero, ez dut esango zapustu, baina pasatzen bazara, esate, gehiagi bota diot. Orda, hasieran, hasi pixka botatzen, eta ero guztoko baduzu, gehitu pixkat gehiago, eta puntu hartu arte. Kentzia, espeziak kentzia, saia da. Ontsa gehitzia, beti daukozu denbora, potentzia gehiago emateko, ez da? Nik, oin hortan deskurrimendu indu beti arroz batean esaten da, ez? Arroz batek soso geratzen bazaigu, aia gero gatza hartzea saia omen da. Nik, iaz deskurritu nuen gatz likidoa. Bai? Kriston invent. Da, ainanako ura, bertako ura, potoan sartzen dute, eta horrek litroko 200 gramo gatz dauka. Ordan, botatzen dio, arroz bati soso geratzen zaizula, holan pixka bota, nasi eta gatza ematen dio, eta ondo, ez da beste urtu ez da geratzen ondo, ez du ondo hartzen. Likidoarekin, kriston asmakizuna, eta oin, etxian bat izaten du bada espadolakoa. Gaur egun danetari dago, Danetari dago. Gainera, Indian asko guztetan gaki espeziak, eta mina bebai, ez, pikantia. Eta ni akordatzen az, han bizi izaten egon nintzenean, naiz eta zuk esan, jatetxe baten, edo olako kalien egoten dien gurpiltxotan, ez dut gura pikanterik. Ez dut gura da pikante. Hori da, naiz eta ez esan, jarri itxen dutzue. Eta gero, 2019an berriz bueltau nintzen, 2 hilabete handik egon nintzen bidaiatzen bakarrik. Eta egin nauen food tour bat, tour turistiko bat, hango janarixa jaten da ezagutzen. Eta giak, lehengo egunean, edo turra hasi baino lehen, galdetu zuztan. Zein da batetik bostera, zure pikante nivela. Puntua, ero. Da nik esan otzan, ausartu nintzen, eta esan otzan, bosta izaten badatopia eta bat gutxixena, 3 bat. Erdia. 3, ez da utxartu, gaina ni pikantea guztau itxen jat. Eldu ginen lehengo lekura, probau nauen, olako frijitxu bat, ez dakit zezaukan barruan zein, nauen gastatzerik izan be, eta esan zuztan, hau batetik bostera batekua da. Da nik esan ebanaz, 0 bat, olako ahondixe. Osea, handauki nivela desberdina da. Baina hori gertatzen zaigu baita Euskaldunei, juten garenean hemendik kanpora, eta eskatzen digutenean azpizuna, ez? Solomilua. Ze puntutan nahi duzu? Karo, esan behar diezu, gordina. Gordina pixkat bihotza gorri puntuarekin ateratzeko. Baina hori da, esatea gordina. Zer bestela, esaten bai diezu gutxi inda da, nik hemen alpargata bat egiten dudanean bezala. Orduan, hemendik kanpora juten, aragia nola nahi duzue? Plantxa holan ikutzeko bakarrik. Bizi. Bai. Bueno, hor, guri Uruguayen junginenean, aragia zoragarria. Naiz eta pasata egon aragia gehi eginda oso ona zegoen. Baina, inoiz hori saiatzen ginela eskatzen ze puntu nahi dizuen, da esan. Ez, plantxa ikutu, eta ala ere gehi eginda moten zuten. Ezaie buruan sartzen, aragia horrein gutxi inda janaldanik. Barrukoa gordina janaldanik. Ezkenean hori oso kulturala da, ez? Bai, pentsa guri ona, zuri oin normal, juten zaela toki batera, eta atatzei zutela oiasko papar bat, eta erdikaldea gordina. Ez gauzortxuta, baina igual tokien baten jaten dut, Baina oiaskoana ez da, nik uste ez dela oitxurako kontua. Zeba? Ez da git. Zeba? Asi dira... Olan, iliak tente jaten jat, oiaskua olan gordinik jatia imaginatziakin bakarra. Haitxu, Nafarroan ari dira ja txerri txuleta ondua. Bai? Txuleta bat bezala izango bazan, olako lodia eta erdia hau gordina, azpikoa. Eta zoragarria. Bai. Sinisten dotzut. Oso ona. Eta, behi txuleta moduan, oskailuan, denbora batzez ontzen izan da, zintzilik, eta gero hartu, eta garbitu kanpotik, eta, zoragarria. Bai, itxura ona baduka, behintzat. Bueno, kulturala, Patri. Kulturala, bai. Ontxe, hementxe, laburtzeko apur bat, zelandoian
gure errezetia. Hemen txegitxuetzat tomatia. Vale. Ontxe jarriko zau jengibre apurtxo bat, eta garam masala. Lehen berbain dugun espezia nahasketa. Eta pipar berdia gorritxuta zauen, orduan ontxe ziazerrak gehitu dotzat, eta ura apurtxo bat laguntzeko kosinatzen. Vale. Hau zeituan murriztuko da. Hori da. Orduan, nik errezeta hau Indian ikasi nauen. Itxuria, nik argazkitan ikusiot, eta begitatik ez da sartzen da. Ez da munduko gauzari politxena. De hecho, nian, totalian 8 hilabetetan egonaz. Lehengo aldiz, unibertsitatekin 6 hilabete egon nintzen, eta gero nire kontu bidaiatzen 2 hilabete. Orduan, asko kostau jaten platera hau probatzea, ze han zauzenean danetatik probatzen dozu, baina hau kosta ben jaten asko, ze itxura ez da munduko politxena, ikusiko zu bukatzen dugunean, baina ez da aurreritzirik bota bier, ze gero behin probau nauenean, ze naukan beste aukerarik, joan nintzen jatetxe batera, da hau bakarrik zauen beraz, enaukon beste inu aukerarik, probau, eta ontxe da nire plater gogoena. Osa, igual gogokuena ez, baina hor dau, podiumian. Bai, eta, bueno, itxurak erian da kontu horrekin, horre, egizu, Aitziber Garmendiak eta Jon Plazaola badaukatela loser horre antzerlana. Bai. Eta hor ikuskizunean egiten dute, bueno, pixkat hitz egiten dute hori, gaur egun Tinderra eta hone danak, dana dela itxurak eria, beti argazkietan, bueno, eta Instagramen eta bebai, Baina zigor, ze da, loser edo losers. Nik uste losers dala, Ez da hitz, lehen... Loser jartzen du hemen, loser. Zela irakurtza, loser. Gure kuadriakoak batzutan, baskaldu eta ero puf batera juten gara trago bat hartzen. Atean puf jartzen du. Nire amak gaztetan Shakespeare irakurtzen zauen. Hombre, eta nola da ba? Beste modu batera da? Uztot, Shakespeare. Shakespeare. Bueno, bat, antzerkisa ikusi zinen. Eta hor antzerkisan, pixkat hitz egiten dute hori, dana dela, galeri, aurrean beti arpegi, dana ona polita izan behar, gaur egon Instagramen behar agertzen dira, badaude olako bidea batzuk, Instagram nola izango zen, lehenko ikusten nuen bat, agertzen dela neska batan, sofa batean nolan kafetxo batekin, hau izango zen, agertzen da Instagram, eta errealitatea, eta ikusten da, etxeko sala, egon gela guztia, umearen jostailua botata, eta ez da egizer. Holan pixka bada hori, Bai, eta askotan gertatzen dabe, bai, imaginatzen dozula leku bat, ikusi dozu igual interneten argazkiren bat, holan, ondartza, paradixu bat, edo ez dakit. Holako leku oso turistikoren bat. Bertara juten zara gero, eta jendez gainezka dau, eta horrek, igual, kendu itxen dutza, magia apurtxo bat. Baina, bueno. Hori da, italiarra ez bazara. Gu Formenterena izan ginen, eta han bat zegoen, bueno, ondartza bat, non lurra etzan ikusten. Area etzan ikusten azpian zen. Dana italiarrak. Eta ondoan, pixkat urrutiago, zegoen kala bat zoragarria. Baina kala hortan ez zegoen inor. Eta, esaten, baina ona segatik ez dira etortzen. Italiarrak espadago inor ez dira juten. Izan behar da tokiba, jendea da honet ikusin behar zaituzte han zaudela. Bai, bestela ez du merezi joatea. Hori lusitzeko orduan izango da, Formentera. Jendea juten zala, 5 baino jantzirekin, 5 argazkiatara, eta gero astean zer, egun batean joan, 5 argazkiatara, eta gero asteko egun bakoitzan bat erakutzi argazki bat bakarrik. Gaur ere hemen nago beste kala batean. Total. Eta, bueno, aurreritziak askotan, zenbat aldiz egiten dugun, errezeta batekin, ikusten duzuelan, da, niri hori ez gustatzen. Probatu duzu. Ze hori asketan gaina ez du, probatu gauz asko. Zenbat jende, ni txitxirioak ez aizki gustatzen. Probatu dituzu? Ez, txikitan izitzaizkian gustatzen da... Baina horrek amorro pille bat ematen duzta. Hori zenbat aldiz. Ez da gura. Rau duzu. Errezeta hori ikusi nuen egin behar zenuela, motzaiteko garaian, badago aukera errezeta hori egiteko, holan, egun berezietarako politxean da, holan. Eta izango zen, dena birrindu, iragazi, apar bat egin alduzu, eta gazta ere laukitxotan moztu, eta salteatu pixka, sartaietik pasa, eta egin aldozuna, honi gero, egin alda aukera ezberdina dago, zuringoak botata, esne gaina pixkat botata, ero gelatinarekin da, eta par bat egin, sifoian sartuta, eta gero altzauta geratzea, eta aldamenean jartzea gazta pusketak. Orduan, horrela pomposoa geratuko zen. Horrendako ez dauz aurreiritzerik, ze mundu oso pentsako jakon politxa. Lehen aipatu esu Tinderra. Zuk erabilitza dauko zuero.
Ni klasikoa. Pentsatzen hauen igual esperientzaren bat kontatu nahi zinula. Ninaz, de la taberna barrakua eta holan kaixot eta dantzain apur bat eta... Holan ligau zinun? No, esaten zan ligau naz, ez da itxua. Goixeko behatzietan esaten nani bikotea, itxusako gauzak, Goixeko behatzetan gozaltzen, ez? Ogisa benak, usto, kalimotxo bat eskuan zeukala eta ni beste bat eta tortilla patata. Bueno, ez da zita txarra. Ez da zita, ondo, bintzat, janaria eta edaria Euskalduna beti tartean egon behar da. Bai, ez da. Beti tartean. Baina, Tinderren esaten dabe bai, ez? Azkenian, kanpogaldia asko, aurreritzi asko jasotzen dauela, ze azkenian, da aplikazio bat, non aukeratzen dozun zure bikotia, holan. Eta bakarrik ikuste duzu fizikua. San Blasetara jutea moduan dala. San Blasetan ganagoa dau eta hau ez, hau ez, hori antzekua dala. Osea, bai. A ver, nik egia da... Penia da, purtso bat penia, ez? Baina, Patrik, gure sasoiko jende pila bat oin, nire adineko jende pila bat oin, jendea banatu iten da. Gaixotasunak ez dauka soluziori, baina norbaitekin gustora ez basaz, gor, aldala ondo bukatu, eta listo. Eta jende asko, umea dauzka, eta ez dauka aukeraik agian baldeen bezala asteburuetan atera eta bikotea bilatzekoa. Nire lagun pila batek, orain Tinderren aurkitu du bikotea, bai, eta super... Ondo, eta natura egitzen zait. Nire adineko jete askoak erabiltzen dago, Bai. Bai, oza... Dani igual tradizionalana, eta ez dakit sartuko nintzen olako gauzatan. Nik beharrik ez. Orduan, baina, auskalo, ezin dago esan ez. Bai, ezin da esan. Nire kuadrian batzuk badaukate. Eta egia da, ala kuskusiatzen inoiz, sartzen gota, hola, hau be badao, eta hau argazkia indala amarrurteko era gutxienez. Zebera ez da hola, ja. Bueno, ze kotillo da. Hau irabiatu ingo, bai? Hau itzali ingo, a ber, asmatzen duten nola itxendan hau. Jazta, itzaldu oso. Zuk lagundu ez tezo? Ez dute kutu. Benetan? Bai, zuk indozo. Ez dakit nola indoten ze... Kutu oso, uste dut, hemen eta gero... Ene. Ez dakit, bueno. Gauza bat inda ez dakit nola indoten. Bueno, ni bakarrikak gauza bat. Patrik, ze usaina dukogun hemen. Usain goxua dau, ez da? Oso, ni. Onartu behar dut, gustatzen zaizkede da usai hau. Naiz eta igual aparentzia ez izan oso politxa gero, baina, ingo ze. Nora zan hau? Losers. Losersera bueltatuta, bai. Itxura ez da dana. Itxura ez da garrantzitsuena. Ez da, Barruku eda. Hori da, zorionez. Eta guk, gure barruak ondo berotuko ditugu, errezeta honekin, eta espeziak, animatu zaitezte probatzea etxian. Ze azkenean, aldatu aldute errezeta bat, eta ez da berdina, oiasko bat saltzan eitea guk etxean iten duen moduan, ero guk etxean beti tradizionalin duen oiasko saltza horri, gara masala pixkat gehitzen diozu, eta era bat aldatzen da, eta goxua geratzen da benetan errezeta hori. Eta hor, bidaiatuko du gure zentzuekin, hemendik, etxetik mugitu gabe, indiaren. Honek ziazerbak pipar berdi gorritua, anakardo batzuk utzi ditugula ure pelian, bigundu daitxe zen, eta gehitxuko txau bai, ura purtxo bat, eta ore berde bat behar dugu, gero honei gehitzeko, beraz, irabaiatu egin behar dugu. Bakizu guk Tailandian ezagutu ikusi genula anakardoak nola ekoizten diren, eta banan egiten dituzte. Ikusi zen eserako fruitu gorri hori? Kriston katxarru. Da probau zinun, freskua, da ze pentsau jatzon. Ez berdina, beste zukar osoaz ideia batekin, da hori zer da. Ni Kolombian egon ezaurten udan, da nola ditzen sotzien, Marañón. Anakardu bai? Bai. Da nik irakurtzen Marañón, da ez da etxe. Los super Marañones, esan ales, hori... ez da cañones, sí, super cañones, hori... 1, 2, 3. Zuk ez duz ezagutu 1, 2, 3 programa? Maira Gómez Kemperekin? Ezagutu dut gero lan zapineko programa horreitan jarten daue, oindala... 55 urte basauen programa... Etxe pasau, hainbeste ez, oindala 50. Bueno, itxegin dugu Tinder eta olako aplikazioetaz de Instagrama eta hoien nun daude, mugikorrean. Mugikorreakin gaur egun, bakizu urtean 270.000 pertsona harrapatze dituztela kotxearekin jendea mugikorrera begira jundalako. Benetan? Benetan. Hor, ata dute estadistika hori, eta egia da, kaletik uste duzu jende askotan ibiltzen da, mugikorrera horan begira. Hong Kongen legedi aldatu dute, eta zebrabideak baino lehenago lurrean argi batzu jarri dituzte, jendia jakiteko, argiak lurretik gora iten du.
zebrabidean sartu behar zarela. Ze bestela jendia, hori, istripu pila bat antza egon diraan, eta dana da, mugikorrera begira juten den jendeagatik. Gainera, doaz, mugikorrerarekin, kaskoa belarrietan dituztenak, eta batzuk, lehengunean bat ikusi nuen horrela, eta horre patineteak dienak bi gurpil paraleloan, oleko batekin, mugikorrekin eta kaskoekin. Bizioa da mobila erabiltzeko leku horonik, horrelako arazorik ez daukat kotxeko karnetik. Beraz, joaneke mobilen kotxien, guroten beste. Patri, benetan? Kopilotuan, pilotua ibidia erakusten, musika entzuten. Eta ze ondo? Eta ze ondo bizidan horren ez da. Eta gaur egun, Euskal Herrian daukagun, nola da, garraio publikoariekin, edo zintokitara, heltzeko eta ondo inungar zen. Eta askar. Hombre, askar, segon, ez tozulako hartu Donostitik Durango doan trena. Ai, ez ez. Tur. Bueno, hemen daukugu ziazerba kremia, irabiatu duguna, bota dugu sofrituara. Vale, tomate bai horra. Hori da. Orduan, ontxe jarri dugu esnegai apurtxo bat. Bai. Hemen, ez jakintasunetik. Koko esne pixkat oso tropikala geratuko zen? Ba, behitu. Hori da... Han koko esnia erabiltzen de? Hori da, handaukogun topiko bat, ez? Hemen, ekialdian edo okzidenten, erabiltzen dugun koko esnia, erabiltzen dugun normalian, hori, errezeta indiarrak egitxeko, ez? Beti jotzen dugu gorra, ez dakizagatxik kulturala da. Baina, han ez da hainbeste erabiltzen. Ze, adibidez, Indiako iparraldian, behi pila bat dauz. Orduan, esne pila bat jaten daue da esnegai pila bat. Eta kokua bakarri da goa aldian, eta horre keralan, eta Indiako hegoaldian. Orduan hor koko asko daukie, eta koko esne etxian indakua itzen daue. Baina ez da tipikoa, zu goten bazara iparraldian, eta ataratzea koko esne zeindako saltxa bat, da jatetxia hegoaldekua dalako. Da, adibidez, Bilbon ze, erantzeike gazpatxoren bat, tabernaren baten, egongo da, baina horrek esan nahi dau, igual Andaluziako taberna bat dala, ez? Indian berdina. Edo Euskal Gazpatxoa. Guk Euskal Gazpatxoa egiten gendun, Martinenean pikilloarekin. Pikillo piperra bat egetenean, da horrek ematen zion beste ikutua, eta deitzen genean Euskal Gazpatxoa. Ondo. Lehen esan dugu, espeziak gehitu bizila gutxinaka, ez? Lehenengo proba hau, eta gero gehitzeko beti badauela aukeria. Orduan nik proba ingot, aber zelan dauen. Oitura ona da gauzak probatzia. Beti, maira atara baino lehenago, gatz puntuak eta jakiteko. Zer, jenteak botatzen dio gatza, eta esate oso, gatza bota diozu? Bai, bota diot. Baina probatu duzu? Ez. Gatza bota, probatu, gatz puntuan ondo badago, ja, maira. Hori da. Orduan botako zau. Holaxe. Eta, non dau, apur bat espezia, garan masala apur bat gehiago botako zat. Nabaritzeko, nungo errezeta dan. Ez da indiarra dala. Oso ondo. Orduan, lehen probau dut, koiariakin, alde honekin, ontxe, honekin probaukot. Azko sobeto, gatza apurtxo bat gehiago. Bota gatza, eta listo. Ontxe bakarrik falta da, azkenean palak panir dauko plate horrenek izena, ez? Palak, esan dugu, ziazerbak. Panir, gazta. Orduan, ez da gazta indiarra, baina, gazta freskua da. Gazta freskua burgo erakua ero, izan bida firmia, ze karratutxotan mozten bidu. Orduan, nola esan lehengoguneko rekesoia? Bai, gaztan berakin ez apurtu. Gaztan berakin ezin da, apurtu itxen da. Oso granulosua da. Baina olakoren bat, eta suabe, moztu inbidugu karratu txikitxotan. Eta gero hau utzi behar da kozinat, hori kozinatuta, bakarrik berotzea izango zen. Hori da, bakarrik bero kolpetxo bat ematia, eta hau ja zerbitzatzeko prest dau. Guk arroz apurtxo batekin zerbitzatuko dugu, beraz, segitxuan ikusiko hau zelan geratzen den. Hau bakarrik 5 minututan egonda egozten, ez dau gehiago bihar, azkenien gaztaia egozitxe dau, beraz saltxabe inja, eta ez dau gehiago bihar. Ontxe, zerbitzatzeko prest dau. Hau, esan dutzut, ez daukola oso itxura goxua, edo itxura ona, igual umien purian antzera edo, baina oso goxua dau. Orduan, ontxe, purtxo bat politxago egoteko, apainduko dugu
plater honetan, ezta? Orduan, lehenengo arroza oinarri moruan. Arroza asko jaten da Indian. Bai, ez? Oinarria egunero, ez? Bai, isa egunero, azkenean guk ogisa jaten dugun moduan, eurek arroza. Eta jaten dabe bai arroza txurixa, eta arroza be, espeziauta. Bai, holan asafranakin, eta bueno, oso zona. Esautzen ditu hau jazmin arroza, ero mota hauek... Basmati arroza, eta hauek gero beraiek ematen diote limoi azal pixkat, lima pixkat birrinduta, gero espezia batzuk. Mas pasakasko. Salteatu pixkat, eta arroz hori, arroz zuri bat izatetik, pasatzen da batean, bai, oso interesgarri xa da. Zerbait ezberdina era bat izatera. Orduan, ontxartuko gure saltxa berde hau, jarriko zau gainetik. Eta hau, asko erabiltzen den beste gazta bat, eta nik uste dut honentzako izango zara baliokoa, nola gazta gresiarra, feta gazta. Feta gaztarekin. Oso fuertia izango zen igual feta gazta. Jan ningo zen apura gehiago. Bai, ze feta gazta potentia da. Baina, bueno, fusiño bat einzeike holan internazionala, gresiar indiarra, bez jarriko zau gazta apurtxo bat gehiago, holan txuritsua. Eta hemen dago beste plater bakar bat, ez? Hau plater bakar moduan, edo da izan, daukau hidratua, dauzkau barazkia, daukau proteina pixkat. Eta ontxe helen probau dutenean, ez zauen oso pikantia. Pikantia falta, gure barazkian pikante batzuk badauzkago. Bai, gure hortutik ekarri ditugu pikante batzuk, eta jarriko holan, ni jarriko notzan, oso bat. Oso bat, holan, osua. Bai, ez da. Hasita guzti gainera, hasiak ez duten espikatzen ezer, oso ondo. Indiatik dagatoz, Bai, bai. Gero, olako gauza egite ditu zuenean, eskuak ondo garbitu. Ez egin begian holan, txip. Honekin probizu? Bai, hori da zuria, ez, hori da zuria. Bai, niko daukot. Eskerrik asko manatzearen. Orduan, hau hemen utziko, eta betxu, gure palak panir. Espinakak gaztakin indiar erara. Beraz, bueno, ni honekin joango naiz. Piskat hemen dan hartu behar da, ez? Gazta eta... Pikantia behar, ez tozu hartu, dan hartu behar, baina pikantia ez. Bai, ze hona. Oso goxua. Oso, benetan, gomendagarria. Bai. Ontxe, zure errezetak ingatoz? Erreza, eta pertakoa. Ontxe gauz. Ba, iritsi da gure errezeta motzaren garaia, eta berez, Patri, eitean euken lehen esan dizudan, holako ziazerba par bat gaztarekin salteatuta, baina, mira, gure baserriko azkenengo tomateak. Egaluzea ere, ja bukatzen, da esan, gure etxian uda hontan arrakasta gehien izan duen errezeta, hau da, egaluze eta tomate entzalada. Ez da zuek uste duzu moduko entzalada. Bai, erabiliko duna tomatea, ingo duna tomatea zuritu, horretako galdarrastatuko dugu, eta ero urrotzetan segituan, ze ez du nahi testura ezerra aldatzea. Xerrata moztu, eta irikiko du platerean. Hor, aukera nahi izan ezkero, nik berakatz pixka bat txiki-txiki inda, pipermina txiki-txiki inda botako diot, gatza eta oliba olio on bat. Ez errez, utziko dugu hor, eta ero egaluzea, xerrata moztuko dut olan tamaina pixka lodia, eta sartaia bizi-bizi daukagula, minutu bat alde batetik, minutu bat bestetik, eta gainean jarriko dio. Orduan, ensalada deitu ez dakit, deitu alzaion ensalada, baina, bueno. Bai, ensalada de pela edo. Tomate ensalada egaluzearekin, ero. Bai, nik egisa esan doztasunean, tomate ensalada bat inbizen nula egaluziekin, enauen olako gauzarik espero. Botekua, ez? Honek egarriko dau tomatea moztu. Gero holan egaluzia jarri gainetik, eta esango dau errezta badala, holan, edonor, ez? Baina ikusten dut holan gordina ekosela egaluzia, beraz, desiatzen dau jakiteko zer nahi txendan entzala dau. Hau, hori bai, oraindik badaude tomateak, oraindik egaluzea badaukago, baina bestela, bueno, hau eitea nahi duena, eta torren udarako itxaun beharko da, hola gutxo ere. Nik itein da, ipurdiak kendu, Patrik Lemonian inbezala gurutze bat, eta gero, tomatea, segun zer imar duen, gu bezala ensaladan, ero gordinek erabaili behar baduzue, galdarrestatzea oso motza izan behar da. Zu bizian, eta golpe bat bakarrik. Gero kozinatu behar badugu, Lemonian ingendu moduan, pixkat gehiago ustea badago. Baina hemen da, horrelako golpe motz bat, eta honekin, egiten dieguna da, lagunduko digu, zuritzen. Bestela, lako laban zorrotz batekin, ondo, zuritzen da, baina aukeran, hemen, tita, 10 segundu,
Eta tomatiek galanta, galdetu jozu zure amaia, datorren urterako saltzen ditxun edo ni apuntauko naz listaz. Sekretu dago zeinan, libretako papelerako urak, horrek ematen diolako ikutu berezio. Ez dut gura da, ez dut igual. A ber, egia da, normalean txikixauak izan diela, baina hau lemunian amak gordezidan, eta hau da, ederrenetako. Bai, poritxa. Ostu inbar dugu, garantzitsua, ura lehen oskaioan izan dut, izoz batzuk, eta menokin gogu, denporaten. Bitartean, berakatza txikituko dut, pipermina txikituko dut, itxiko da sorreskura. Ondo. Eta jungo errezeta honekin. Ez daukala inungo misterio ikusten duzu moen. Gaur, biak errezak. Bai, ez da? Ni guztu, ez? Adosuin entzalada, azteko, da gero, arroza, zia zerba da agaztakin. Orduan, lehen gabizen berbaitzen Asiai buruz, ez? Eta nola handaukien, Indian buruz konkretuki, ez? Eta handaukien aizian kutsadura, nabarmena da. Indian ere izango da, ez? Indian bai, oso kontaminatua dau aizia, eta hemen esan. Nik hor daukat anekdota Nepalen egon ginean, Katmandun, egun batean korrika itera ateran nintzen 40 minutu eta ia ito initzen. Kalean dagoen kutsadura guztiak, hobeto da kirola ez egitea, kirola egitea baino. Bai, bai, benetan, Hori, aitzakiona da, Nire bai, erabilikot. Hola, alfer nagoenien goixetan, esango, eskaixia, zela zenbat kutsadura. Gaina ni arrasatekoanaz, beraz, aitzaki hori erabilirik, ikusi zenbat kutsadura izienen nasurtengo etxetiko lan korrika itzen. Hartzen dutzu da aitzaki ona. Eta, estatu mailan badauz Madrid eta Barcelona, hiri kutsatuta, hiri kontaminantia die, aixian dako. Eta, badauz alternatibak, aixia garbitzeko edo. Igual garraio bide publikoa gehiago erabili, zuk badakizu horretaz asko, bizikletan ibili. Bai, bizikletan hori bai. Bai ez, oinez joan. Hori asko egiten du. Oin, betxo eskolara, guk eskola dugu 2 kilometrotara etxetik eta bizikletan, txikiak bizikletan gutenea eta nik horrek aldamenea. Bai, txikixau niokan bizikletakin ez da ondo moldatzen da. Ia joan bida alde batera jauzen bat. Beste altzotan eruen da gero oran kirol gehiago indaike. Bizikleta eta holan pesak. Deitxukotzut hori eikian nahi duzunien, deitxukotzut eta horre eta zeuken, bale? Ez que bakizu ze, osura aldian be, aizia kontaminauta dauda, da igual, alferra saltzen. Ez, handuran galdian oso garruxa duko. Hemen abilen gidoian irakurtzen, gure gidoilarixak intxaurren don bizizanean, esakola gustaten bizikletara biltzea, ze aldapa asko zauzen. Orduan ez zauen erabiltzen. Ta jarten dau. Ez dieza dala, zigorrek entzun, badazpadare. Aitu. Bronka gota gertzazu edo. Baina bera bintza bizikleta zeukan. Elantxoen inok ez dauko bizikletai. Olan dauki, ipurdi xolan. Elantxoen ezagutzen ez duzuen entzako, gerturatu, Bizkaiko kostaldeko herri zoragarri horretara. Baina, han dana da, holan. Ikuste dituzu, bertako jende helduak, hankabolak, baina kriston bola dauzkate eta, gau. Bora, bera, ez da beste. Bai, han bizikletai beste dukia. Tau, elantxoan ikasi zinun errezta hau, edo nundik dator? Edo nun ikusi zinun jatetxean baten? Ez, hau, ez, hola notuzi jakun, ez da, izan zen kuadriakoekin, uste, txokuan egon ginenean, eta ensalada, tomate ensalada, beti udan bai ero bai inberda, eta gero, esan gendu, mitxo, egaluzia genaukan, da garainen jartzen badi golan, bromakan jiji jajajaju. Eta jauzu esan. Ba, ideia politxa, igual zure kuadriakoren bat, igual... artista dien, kuadriakoa zukaldian, eta aldiak, eta txapelketa gastronomikoetan gure kuadriako estik eskibiltzen, Itzen duzue? Gustatzeako. Bai, nik aurten hartu nauen parte, holan, algortan, ustaien itzen die paeiak, aixerrotako paeiak, eta gu kuadrian guztira, 2 kuadria elkartzen gara, da 100 pertsona gara. Da, lehengo aldizin nauen, 100. Euneri jaten emon berzai, zuk esaten duzun moduan, 100. 100, bai, hori da. Berez, 100 pertsona elkartu ginen, eta lehengo aldizin nauen nik lagun batekin, paella 100 pertsona handako. Berez, aurkeztu zeike lehiaketa batera, baina guk paella bukatuta esan gauen. Beitu, hobeto, ez da ulotza pasatzea gura, beraz, hau, guretako geratuko da, eta bai. Bai, horre, baina gero, zelan zauan? A ber, esango zut, gure publikua ziela 100 moskor. Orduan, eurak ez ezaben, ona zauela, oin. Ba, igual ez da... Epaimaikide moduan eziela oso... Epaimaikide moduan, ez ziren oso exigentiak. Ontxe, lehiaketara aurkeztu bagauen, ba, igual azkenenguak edo azken bigarrena geratuko ginen, baina bueno.
behintzat, eskertu zabien, gure lagunek, eta hori da garrantzitsuena. Eta kalkuluak, Patrizia lan nintzen duzen, hori bada galdera, eta askotan jendeak iten dian ani. Zigor, zu, udalekutan da lan induzula, nola da horren beste jendentzako kozinatzia? Dana bidertzea, ez? Dana bidertzea. Nik lehengo aldiz eitzen dagoena, baina eskenian nik normalian arroza da paella eitzen dut 4 pertsonan dako. Orduan, egin hauen kalkulua, 100 pertsona dako. Zema paella behar izan zentu esan? Ingauen 2. Gaina, etzauko gunolan sua danandako, eta ingauen zulua lurrian, gero kargoia jarri, holan burdinezko satitxo batzuk jarri, paellaria gainin jarteko, da izan zen gauza politxa. Esperientzia bat. Esperientzia bat ez dakit. Gaur egun, hori saltzen da, esperientziak saltzen dira gaur egun, ez? Gero urtero dabiz kuadrian bolondrez bila. Da, aurten horrekingo da paella, nik lehengo aldizin dut aurten, da ez dakit errepikaukoten. Esperientzia politxa izan zen, baina bizitzan behin bizita, ez da usetan errepikatziarrik, ez da. Ikusten dut, tomatia xerratan zabizela jarten. Ilargi erditan, hau bero berdu dalako gero. Bai, eta gero hemen, txukun jartzea besterik ez da, ez? Nahi dozunik itxia, zuk itxen dozun bidardian egalusia? Lasai. Nahi zu? Ez dakit. Hemen holan, ez toztie pintxe moruan gura, ez dakit. Hartu, niko intxerratan. Bueno, bakarrik bi utzi dozta betu, bat? Ointxe doa. Nauzi, ointxe doa. Ointxe, platera dana bete oinarrixa. Eta gero, bitu, emongo zuten da gainera tablia, hola emongo zut, eta gero horri nahi dut botatzea berakatza pixkat gainetik, eta pipermila pixkat gainetik. Eta ni bien bitartean, hol bat hartu, eta esandakoa, moztuko du bauxerratan, 1, 2, eta 3, eta olio tanta batekin, gorritu ingo dugu hemen, baina bizi nahi dut, ez? Sartaia dugu behar da. Bale. Uxe, keia botatzen duela, bero alao. Bero behar da keia botatzen duen. Ikusten zuen nola keia botatzen duen, ikusten da, Monika? Hori da puntua. Hau da puntua. Eta ingo duna, gorritu. Minutu batero alde bakotzetik. Bai. Eta gero, bukaeran, hau nire aitak egiten zuen truko hau. Arrotza frijituai, modena ospin pixka botatzen zion gainetik. Gero hemen gainean, honi ez digu botako ez ospinik, ez limoirik, ez ezer. Hau hemen gure zeinon. Lasai. Pintxe txarrana, zeikasten nabil. Ez, piper berde apur bat. Txak? Eta piper berdea gordinik, ez? Bai. Horre luziak, ibarrakoak. Ibarrako piperra, betikoa. Zatitxuta eta gainetik. Nahi izan ezkero horrelako beste ospinetako piperrak ero hile bai erabile alditugu. Gatza, beldur gabe, bota gatza, ze tomatea behar du. Eta oin. Oliba olio, beldur gabe. Hemen, ez daukagu, baina zuk esan du lehen, atzo aipatzen gendona. Olio hau, hemen atatzen den likidua. Elizierra hau, ze hona dan. Hau ezin da ogibarik jan, ez da? Ez. Gero joango gara ogibila. Egundu bat. Eta platera egongo da gordetzeko morukua. Gero fregatzerik ez dau. Proba, ez. Aputxo bat. Hemen buelta ematen diogu. Eta ikusi ze, erreza, eta askok esango zu, pena, oin ja, gure baratzeko tomate guztiak enbotatu ditugu, jan ditugu, eta oin, zeingo dio, datorren urterako, errezeta, ez dauka, ez da apuntatu beharri, nik uste buruan gorde duzuela. Tomatea, egaluzia, berakatza eta piper berdea aukeran da, nahi izan eskero. Nik tomatea beti berakatzakin, baratxuria beti. Nik bai. Bai, pasala. Honi, gatzik ez dio bota, oin. Gatza. Eta maira. Kanpora. Eta hemen... Igual badago. Lehen esaten genduna ez pixa kultura, la jendeai, hau irudituko zaiola gordina da hola. Bueno, nik, hau... Egaluzia holan janbia da. Egaluzia jango nukenik, sartaitik pasagabe. Hemen daukazue... Henduko tau, hemendik. Gure, gaurko... Beitu. Errezeta. Inau pandaretak lapurtzeko modan.
egaluze eta tomate, ensalada. Erakutzi kamarai. Zuentzako. Joe. Jak. Eta zuentzako, baina ontxe, guretzako. Hau ez du gastatu. Hau guretzako bakarrik. Eskerrik asko horri zaterren, asteburu ona pasa eta astelenean bueltan gara. Beraz, ondo izan? Agur. Agur.